Maier da kooperatiba bat, lan kooperatiba bat sortu zona 1973an, bertoko inguruko gazte batzuk egiesen, kezka eta zalantza batzuk, eta lan egiteko beste erak batzuk bultzatzeko, eta sortu izen zen Maier, 1973an, eta lehenengo piezak ekoiztu ziren 1975an. Ondalaia hile 50 urte. Laste 50 urte betetzen dugu. Kokatute gauz ahangi zen, berton Bizkaian, Urdaibain. Hemen dugu zentro teknologiko bat, da ekoizpen lantegi bat, baina aldi berean gagoz bai Galizin, Nafarrun, Europa mailan bebai Inglaterran, Txekian, Italian, Asian bebai Indian, Txinan, Mexikon, nahiko edatute, aspaldiko partez. Berez, guk etxen dugu automobilitzerako plastikozko piezak, baina piezak dekoratuak, batez erabiltze teknologia desberdinak, margoztutako piezak, kromatutako piezak, termograbatutako piezak, eta aspaldiko partez, murgiltute bebai, automobilgintza dokon aldaketa hau, gure piezei balor erantzik egin sartzen, sensorik, elektronika eta argiztapena ere saiatzen sartzen gure produktuetan. Balio erantzik egin amateko. Berton, maika ingenieritza baino gehiago dokoguz berton zentro teknologikoan, bai garapenean, ikerkuntzan da berrikuntzan, da aldi berin bebai, sortzen zentro teknologiko txikioagoak, bai atzerrian, bai Txekian, bai Indian, bai Txinan, sozer bai Ipar Ameriketan, eta hori derrigorrezko da. Gaur eguneko munduen gure sektorien egon bigara lehenengo faseetan, kotxeko lehenengo faseetan, hau da, diseinuan, sorkuntzan, eta horre egon ezkero, gero aukerak bikoiztu ditzen, gauza lortzen. Bertona jangi zen, bai zentro teknologiko eta ekoizpena lantegize bateratute, gutxi gora bera 900 persona. Zoritxarrez pandemia honek, lanpostu asko murriztu den gaitxu berton inguruen, eta gero talde mailan munduen zehar, 2005 gora izango gara. Batez ere ikusitxe zelan edatute gauzen munduen zehar, beste enpresa batzuen moduen lan hizkuntza orokorra inglesa da, batez ere bezeroekin, hornitzaileekin, gure lantegiekin, kanpoko lantegiekin, eta baita ere, beste hizkuntza batzu, ikusitxe bezero dugu, bai aleman, ero frantzesa ere bai. Baina gero, barnera begire eta berton eskualdean begire, guk azkenengo, 20 urte baino gehiagotik, euskara plana dugu, euskara batzorre bat dugu, euskara bultzatzeko nahi, hilero gure batzarra egiten dugu, eta guretzat oso importanti da euskari ebentzet gure eskualdien bultzatzie, lan hizkuntza izetie, ez galtzie, arazoak batez ere gero egunean, betzaten dudala, nahiz eta ikasliek, gure umiek edo gaztiek, bai lan hezkuntzan, DBH-en, ero batxilerguen gehien batek euskaraz ikasten daren, gero unibertsitate mailan petzetot nahiko galtzen dela, gero unibertsitateik datozenien industriara, industria gehienok ez gauz prestatute euskarie bultzatzeko gure artean. Geupe batzutan ez gara gai, o ez dugu ikusten, lehentasun bat izango danik enpresintzat euskarie bultzatzi. Nun ze eskualdetan gagozen, desberdine da. Guk gure eskualdien ikusten dugu, euskari bultzatzi oso importanti dela, batez sentimentu bat dalako, gure hizkuntza dalako, eta nik ikusten dut ganera euskal harreman batek gertutasun edo hurbiltasun gehiago moten gaitzu gure artien, eta hori danontzat hobea izaten dela. Laguntzak beti ondo izaten die, ondo hartzen die, batez ere erakunde ofizialen datozenien, zein jar gehiago itxeko moduko die, ezta. Eta batez ere momentu honetan Indeus plataformarekin, nun gagozen, Euskadiko industria handizek ez daiz, baina importante batzuk, eta gure artien, gure kezak eta zalantza partekatzie Eusko Jaurlaritzaz kasu honetan, eta ere jakitun izetie ze arazo duko guzen, ni petze dut oso lagungarria dela, dagoz, hiru bentze dugu produktuek eta inguru digitalat hori, ia zelan lortzen dugun daun artien, apurtxo bat hobetzeko, azken baten horrek tresnak gure egunerokatasunean sartzen baduguz, da euskarie erreza bultzatu gure industria mailan. Guk enbiegune da, gure baliabideek bentzet euskaraz erabili. Batez ere, gauza txiki askoaz, gauza handi bat lortu aldira. Aratago junde, bai enpresan bai ikusten da, Indeus plataformak laguntzeko asmoarekin dagoena inguru digital hau, bai tresna informatiko guztiek
zelan euskeratu, ze gaur egunean euskera dakigu danok, euskera zetxigu berba, baina gero gure tresna informatikoak industria mailan dana die, ero inglesak, ero alemanak, ero frantzesak, ero erderaz dauz, ero inglesez dauz. Euskera oso bitxi da. Eta hor bai petzen dut, bai Indeus plataforma Eusko Jaurlaritzaren laguntzagaz, eta baita ere, industriok behar izan bat eduki eskero danok, errezo izango dela horrek bultzatzeko, eta egunerokatasunean euskera gehiago erabiltzeko. Norberen ama hizkuntzi erabiltzea konfiantzia sortzen zuen. Konfiantzia sortu eskero, petzen dut, harremanak sendua direla, eta lan eremue poso egongo dela, nire iritziz. Liderrak behintzet, hori barneratute eduki bidabe. Enpresa guztizietako, industria guztizietako liderrak. Segun ze esparrun zagozen, bertako erabili bizu. Bertako ez hizkuntza bakarrik, baizik eta erabili bizu inguruko baliabideek. Eta bata gurietzat euskari da.